Bueno, kalkulatu behar duzu, 20-1 regletak erabiltzen, ezta? Venga, dale. Listo? Eta zema da? Osea, 20 zenbakia 10 zati berdinetan zatitxu dozu, ezta? Eta da 2, ezta? Venga, ba, oso ondo. Orain zein egin behar duzu? 30. Venga, ba. Hamar zati berdinetan, ezta? 30. Vale, eta zema da hori, kolore berdea da? 3. 3, oso ondo.